Ongi etorri, guztiok, neska mutilok, adin guztietakoak, ongi etorri, zozoak beleari podcastera, aste bat gehiago. Zer modu zaude, Laura? Osongi, egia esan. Ez esan gezurrik nire podcastera. Bueno, esango den nik nahi detena, bale? Ni osongi nago, zu? Ongi zaude? Bai? Vale, Zean nire psikologoa, No, nintzen saiatuko. Inoiz ere, ni oso ongi nago teorian, en plan nire bizitza modu orokorrean ikusita, oin bai gaur goizian, daramatzat, konta egin bihot, usteot 5 ordu autobus gaur. Daramatzat, fanaz, nire herrira, nire Arrasate Mondragon herri maitagarrira, gestio bat egitera, eldunaz gestioa egiteko tokira, eta zen diate, oie, arazo bat da ordenagailuan. Eta ezin da egin gestioa. Eta ni baino hemen nau, ni. Inork ez dau piztu ordenagailuan, ni fan baino nau, inork ez da saiatu. Inork ez du ikusi, inork ez du aurre ikusi, arazoa, inork ez da abisatu, momentu ber horraino. Eta oso pozik nago. Hori da gure administrazio publikoaren gestioaren zeina oso on bat. Bueno, administrazio publikoa ditu bere gauzak, Baditu, teorian asko gustatzen zait. Baina gustatuko litzaidake autobusera igo baino lehenago. Egotea como mezu, en plan bezperan, komprobatzea, en plan dena ondo doian, edo lo que sea, zerbait egin beharko litzateke, edo gutxienez, administrazio publiko aurrera ematen duen makinariak ez izatea como errore espontaneoak. Bai, edo intraneta de repente erortzen da, eta orduan geratzen zera ezer gabe. Edurroam. Edurroam erori eginda. Ez dakitzu porke sare mengoa. Ez. Zer da hori ba? Edurroam da UPV EHUko wifi pribatua. Beitu. Pues ja, super erabilgarri informazioa. Beste gauza bat. Bueno, berriz ere, gauza beldurgarriaren inguruan hitz egitera etorri gara, ez da administrazio publikoa eta ez da Edurroam. Gaurkoan, gonbidatu oso berezi bat daukagu, berezia da, en plan, hitz oso politu bat deskribatzeko pertsona. Zuekin guztiokin zara dadila? Ander? Malbadi, txalo, bero. Kaixo, egun hon Ander, zen modu zaude? Oso ondo, zuek bai? Oso ongi, hasi baino lehen galdera bat daukat, inoiz piztu alduzu telebistarik? Noiz bai, tarteka. Asko sentitzen dut. Eta ze kanal ikusten duzu? Danetik, bereziki ETV bat, baino danetik. Discovery Max. Discovery Max, Divinity. Divinity asko, The Kiss. Ni Tele5tikan ez naiz ateratzen, así que hor nago, zirkulu bat. Bueno, ez da aukera txarra, Tele5 ere. Badauko materiala, baina bueno, gaur etorri gare esan dudan bezala beldurraren inguruan hitz egitera, badakizu, porque oso jarraitzaile sutsua sare programa honena. Eta hortaz, atera behar dugu pototik como gure gaia. Eta gaur notatuko dezute gure ikusle maiteok. Ez da bigela funtzionatzen kalderua. Hau da, gelditu garelako urik gabe, estudioan, ezin dugu edan, ezin dugu inpixa, eta ezin dugu kemakina piztu. Gabe pixkat gaizki. Pentsatu dugu kemakinaren barruan pixa egitea. Ni bereziki, baina bueno. Azken momentuan deskartu dugu ideia, por un asunto de la OMS. Orduan, aterako dugu gaia, berdin, eta nahi dizut galdetu. Zein da beldur bat nahi ez duzuna hemendik ateratzea? En plan, zein da benetan barruan sentitzen duzun beldur bat? Guantxe beldurrik handina sortzen ditena, beldurra bera da. Ze galdera ingo ote diazuen, así que... Oso sinplia izango da, ikusiko zu. Bueno, ezin dut hori esan, porque zoriz eta azarez dago aukeratuta, baina esan dut ja. Orduan, gaurko gaia zea da. Pum! Zahartza da. Oiboa. Baldiozu zahartzeari beldurra? Baldiozu jende zaharrari beldurra? Ez bereziki, baina egia da urteak aurrera doazen neurrian eta zure gertukoak zahartzarora gerturezen ikusten dituzun neurrian, bereziki gurasoak, aitona-amonak, falta digenean, bai gertuago sumatzen dezula, eta iruditzen zaizu beti zaudela 20 urte gutxiko franja hortan, eta hor zaudela, eta urtea pasatzen dira, eta esan dezu, hauek 20 urte badituzten nik zenbat ditut. Eta hor, bigarren plano batean bada ere, bai agertzen zaidala bai. Eta zenbat urte dituzu? Nik 35. Hogei gutxi urteko bezala, en plan, perzibitzen duzu zeure burua, baina behin oetik altxatzarakoan daukatuko. Nik egia esan baitare, ez naizela konstiente zedinakan, nik 28 urte ditut. Eta horrekoan lagun batekin hitz egiten esan zian, konstiente zea Leister izango dela 30 urte, eta zure horrengo urte betetzea izango dela azkena, bi bat horrean dakana, ez? Hori jendeak segatik esaten dago.
Ezakit, baina... Zein da motivazioa, en plan, Nik uste- etotzea nire burbuja pintxatzera. Baina nik uste ez gara konstiente, agian gu... Ai, ezakita nola esan. Ba, pentsatzen duzun bitartean, Vale. sartu behar dut, elkarrizketa, guztiz gogoan neukan elkarrizketa, sartu behar dugu, joan naizelako Gasteizera, galdetzen, gazteei, beti bezala. Zeiritzi daukaten sartzarari beldurraren inguruan. Orduan, pentsatzen duzun bitartean, itzuliko gara, sartu elkarrizketa. Kaixo, egunon, zeizen daukatzu? Joanes, Joanes, ze adin daukatzu? 20 urte. 24 urte. 23 urte. 21. Zeuen adinean, esango zenukete zahartzaroari beldurra daukozutela? Ez. Ez. Ba, oraingoz ez. Ez. Eta noiz hasiko zara? Ba, laster, ze ja 30 ja bueltan dauz. Ba, ez dakit, agian 20 urte barru edo 30, ez dakit. Urteak aurrera joaten direnean, eta 40 urterekin edo. 40 urterekin ja. Orduan, esango zenukete 40 urtetik aurrera ja pertsona bat zaharra dela. Ez, oraindik ez. Orduan, esango zenuke 30tik aurrera dela ja pertsona bat zaharra. Ez, brometa ez dut, baina Zein da adina? 40 inguru ez dakit, más o menos. Ez da adinarekin zer ikusia duen zerbait baizik eta zure pentsatzeko moduarekin zer ikusia duen zerbait. Igual... 60. Niretzat 80. Bale. Bat el espiritu ere bai. 60 urteko pertsona bat izan daiteke gaztea ere bai. Esango zenuke gizartean pertsona zaharrak edo adindunak daudela integratuta guztiz edo jasatzen dute diskriminazio maila bat? Jode, ba inoz ez dut pentsu, baina nik esango nuen ezetz. Gaina askoz gehiago die gaztiek baino, así que esango nuke ezetz. Kasu batzuetan, bai, esate baterako digitalizazioak eta asko eragiten die, Nire ustez ez. Balean ekonomikoki batzuk bai. Todo esto, las pensiones eta guzti hau. Baina gero gizartean sozialki, bueno, ondo, nik uste dut ez dute izango. Trantsizio teknologikoak haiei negatiboki eragiten die. Uste duzu adibidez mundu laboralean aukera hobeak dituztela pertsona gazteek, pertsona zaharrak baino? Ez dakiz, esperientzia baita ere kontuan hartzen den zerbait da. Nik sartzen naz, adibidez, lan fizikoetara, udan, eta nik esango nuke bai saiatzen dila topetan jente gaztea, eta hori. Baita justu alderantziz gertatzen da. Igual, 60 urteko pertsona bat esperientzia gehiago dauka eta lan batzuetarako igual esperientzia eskatzen dute. Eta adibidez igual guk unibertsitatean gaude, baina igual praktikarekin bakarrik, egiten ditugun praktikekin bakarrik ez dute balio. Igual, ez dakit, bilatzen dute norbait esperientzia gehiagoarekin. Esaidazu mesedez, zahartzaroaren gauza negatibo bat eta gauza positibo bat? Negatiboa gian gauza gutxiago egin ditzakezula edo fizikoki ahulago egon zaitezkela, baina da gaztea ezaren ez ez dituzulako lehen egin zenitzakeen gauza batzuk egin. Nostalgia ez, igual. Ja ikusten duzu zure albokoak ja ondiak direla eta zu ja joten zarela pixkat, Mas kaskau errezakatan. Eriotzari beldurra edo eriotza iristen dela ikusten duzu eta... Ja. 60 urtekin ikusten duzu eriotza ja, atarian, ai ama. Hor dago jendia, eta oin igual inspiratu zaitxuste, zerbait esatera. Bai, ni bakarri izan nahi non nik usteet gure helduek bizi izan dutela agian 30 urte beste modu batean, eta orduan gu ez gara kontziente 30 urte beteko ditugula, bizitza eredu hori ez dakagulako. Esaten duzu en plan eskontza umiak, Etxea, kotxia. bai, hori guztia. Horrek asko markatzeu ez, baina gero egia da baitere, nik 35 esan ez baino, ikusten zuenen 36 dala 18 bikoitza. Ifan pikutara. Horre... Ez hau bier, formula signori ez hau bier. Nire beldurra da, pentsatzen detenean 2000 urtean jaio zirenak. Hori ere bai.
24 urte dituztela. Oida. Ja. Barkatu. Ze 2000 momentutan. Oida, Bai, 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 neukan referentzioinik, oendikan 18 superatu gabe daukat, Bai. 18 urte euki ditzaketenik 2000-tik Bai. aurreakoek, 24 ja barbaridad. Hogeita Bai, lau. bai, bai. Hogeita lau. 2000 urte. Bai. Bueno, eske oso fuertea da. Barrabilak nahiko beltztuta dituzte jada. Bai, bai, bai. 2000 garren urtekoa. Eta ziurazki lanean prekaritzatuta dagoen lan batean, baina lanean, eta ja, pues, helduen mundu batean egon dira. Prekarizazio. Hori da. Erreferentzia hori luke hartuko, hogeita lau urteko pertsona batek. Baina, bueno, ni azken bolada honetan, bereziki, naz bastante hiperkonsiente, nire adinarena, ni hasi naz, bada momentu bat, pertsona baten bizitzan, non azten zare galtzen, zure edadea asmatzearen jolasetara. Endan, zenbatu teakotzu, zenbatu uste izu, eta zare galtzen. Bai. Eta orduan, hori pasajatenian ja, hasi nintzen akojoneitan, eta naz mai honetako gaztiena, eta hori oso arro esaten dut. Baina, nau ja mentalizauta hogeita 15 urte ditu da, nik bai. Porque nabil experimentatzen nire gorputza den dekrepitudea, nabil Ja experimentatzen... ezin dezu, sain ezker ezin da, Daniel. Ez subestimatu nire gorputzaren dekrepitudea. Vale. Nabil experimentatzen heldu izatearen... En plan, txikitan oso urrin ikusten nituen gauzak, adibidez, impostatzia irrifarre bat pertsona bat ezagutzerakoan, edo papeleuekin burua bombo bat bezala eukitzea gaur goixian, ezin izan dut firma dokumentu putia, apurtu dalako ordenagailu bat, nonbait, nire gauzen akzioen konsekuentzian arduradun izatea. Gauza horreik noizbait oso urrun zeudenak, orain nire etxean sartu dira nire baimeni gabe, eta beldur asko ematen didate. Dela den, nik uste, eta zu hasieran esan duzu gauza bat dela, hori ikusten duzunean zure inguruan sartzen ari dela. Nik orain zaintzaren inguruan nahiko eztabaidak eta nahiko gai bat pilpilean dagona, eta hasi ginenean lehenengo eztabaidetan, ni hasi nintzen pentsatzen rollo. Guau, nire gurasoa, klaro, 60 urte dituzte. Murtzian bizi dira, Murtziako naizelako, bla bla bla, hori badakigu denok. Ostras, hemendik 15 urtera, nun egongo dira, ze osasuna izango duten, eta gero baitare, claro, ni Murtziara noa urtean bitan, eta askotan pentsatzen dut, bale, urtean bitan, egiten baldin bai kalkulua, zenbat aldiz ikusiko ditut gehiago, ez? Haiek sartu, porque nila ez da eriotza da, pues agian burua galtzea, bere baitan egotea 100%. Orduan, horrek baitare ematen di beldurra ez nengan, baizik eta ondoren dituan jendeagatik, egia esan. Eta gurasoak da gai bat konfliktibo nire buruan. Bueno, dielako akaso lehenbizi ikusten ditugunak, ez? Eta hor egon liteke, hito bat, pasatzen geana beraiek gu zaintzetik, momenturen batean guk beraiek zaindu behar izatea, ez? Eta buruan horri buelta ematea, Eta inkluso, esan desuna zeuk zure burua perzibitzen dozu beti 20-25 urte tartean doen pertsona bat, ni duela gutxi konturatu naz nire amak ez ditxula 40 urte. Nire amak nire bizitza osoan izan ditxu 40 urte, gutxi gora bera, orduan zan como heldua, ez zaharra, baino como tal, eta hor izoztuta gelditu da urte askotan, eta bain, klaro, ni heldua heltzen zen inean, pues por desgracia, nire ama bai. Eta ja dabil amonizatzen. Bai. Eta nire aita dabil aitonizatzen, bai. Eta hori oso perspektiba kuriosua. Eske, fuerta da, zen nire baitare gertatzen zait hori, nire buruan 40 urte dituzte. Eta 20 urte gehiago dituzte, ze 40 urtekin izan ninduten. Gutxi gora bera, orduan, bueno, arraroa da bai. Edo albumeko argazkiak ikustia repenteta, bai, olakoa nire ama, eta gero, itxoin. En plan, zenbat denbora pasada nire ama olakoa ez danetik, ja. Bai. Hor beste klak mental bada baita ere, zu iristen zeranean zure gurasoek zu jaio zinenean zeukaten adinera ere, ez? Beti egon dira, zuk ezagutzen ez dezun adin batean, ez? Eta bueno, iruditzen zaizu distantea, eta derrepente ez duz, Bai, nire ama eskonduta zauen, alaba batekin, nire adinakin. Eta ez du, nire naiz ikusten bizitza hortan, ez? Edo izan zitezken nire kuadrillakoak, guantxe bertan, eta guraso distantzia hortara daude. Bai, eske... Itxoin, hor beste bolo bat dau, zure kuadrillako zenbat jente ditxumiak? Bakarrak, bai, gure kuadrilla bastante... Ala! Hori bai nula espero, La fuente de la juventud. Bai, horrek asko eragiten du baita ere. Adinak zenbakiak eragiten du, baina inguruan, baldin badukazu oasi bat, indikan zure kuadriakoak ezkontzen ez direnak eta umerik ez dutenak,
ba horrek ere beti gazte Peter Pan sensazioi alimentatzen du. Hori galdetu behar nizun, beti gazte da benetako sentimendu bat, da postureo bat, da Peter Pan, hau da infantilizazioa, zer da beti gazte? Bueno, batzutan igual ondorio bat ere bada, ez? Uste dut, asko, gorputzak eta osasunak errespetatzen gaitu mitartean, askoz gehiago markatzen du zartzaroa, zartzaroa edo heldutasuna edo erantzukizuna, umeek edo ez dakit ez, bestelako zirkustantzia batzuek, kuadrillan beste ekumerik ez izatea ez da aukeratzen dezun zerbait, zure moduko jendearekin elkartzen zea, hola da, eta zuk baitu zuek eta besteak ere ez, kaso badago hor antzekotasunen zea bat, baina nik bizidet ondorio bat bezala. Egia da urteak aurrera doazen neurrian, estadistikoki, gero eta jende gutxiago gelditzea izula inguruan, umerik ez daukana. Ez genik beti barkatu. Zure kuadriako guraso den pertsona bakar hau, minoria oprimiru bat da. Porque normalian, nire prozesua, nik daukot nire kuadria, nire edadekoak dira, baina beste zirkulo sozial batzutan, mugiruten naz nire lehenguzu batzuen lagunekin ez etera beho, zen gaudan okarta badinetara, una farikada, que flipas. Denok dituzte umeak. Dia ja, usteot 6 ume, 5 pertsonen artean, batek ditu 2, ja, flipas. Eta, klaro, hor, ninaz minoria. Eta nik pairatzen dut mierda honen konsekuentzia, en plan, no, ezin naz gelditu barrabakoa bateitera, umia dakat. Zure kasuan aldrebes izaten da? Bai, gure kasuan aldrebes da. Bai. Gu planak ite baldin bai dugu, beraiek, saiatzen dia plana alik eta ume friendlyen izaten, baina oso noizean behin gertatu daiteke hoi, eta gainerakoan gure plana. Eta ez da como super marroi bat, en plan, gelditxu igare, pero el crío, no sé qué, bai. Ez da ez maiz izaten, ez du hainbeste baldintzatzen, baina egia da, ez dala oso representatiboa gure kuadrillako. Eta zure kuadrilla mistoa da, edo... Bueno, mistoa da, nire kuadrillan neska bakarra Maialen da. Eta egia da gero, kuadrilla definizioa ere pixkatzea dela. Ez que horregatik nik, hau sekta bat da, deno dakigu kuadrilla sekta bat dela, orduan eta baita ere, dakigu genero arabera banatzen dela. Horregatik galdetu izuta ber mistoa den, eta neska bakarra baldin badago, hau pasu. Bai, kontua da, gure kuadrilla izan da albizturren, anaia arreba kuadrilla bat, osea, kuadrilla erdia gea, beste erdian anaia arrebak. Eta, iaia bakarren bat kenduta, eta hor, gehiena mutila gea, baina Maialen adibidez, Maialen aipatzen dut, epizute behistan nerekin ateratzen dalako, itzaiten dut, atxi ezaguna balitzu baina... Denok ezagutu eta maitatzen dugu, Maialen. Eta bestela ezagutu eta maitatu, hemen aurrea, asteazken eta igandetan, baina epizute behista, hemen kuñatxoa, baina bai mistoa da, eta egia da, hasiran ginen kuadrilla hortatik, bai beste lagun batzuk ere, txikitzen jundiala, eta badaude, eta baita ere, nerean nahiaren bikotea ere, baita arteka gurekin kuadrian ibili izan dela, hortaz, zentzu hortan bai da mistoa, bai. Bale, bueno. Nitakat beste galdera bat, orain, zahartasuna eta hori. Beti dakat galdera hau egiteko pendiente dela, RSK ja bi egun irauten zaitu? Bai. Jagode fase horretan? Bai. Saiatzen naiz, neurriak hartzen, hala izan ez dadin. Baina hartuko ez banitu... Neurri horrek dira gutxiago edan. Bai. Eta ura tartekatu. Gutxiago eta zer edan gutxiago. Zer da bixamona gutxiago ematen da bena? Ni saiatzen naiz zerbezatik ez pasatzen. Txupitoak utzi nituen alde batera aspaldi. Okei, bale. Eta kubata, bat, eta asko despizatzen naiz, 2. Baina zenba zerbezakin agarratzen dozu mendrolo bat? Ez dakit. Kontu hori ez dara mat. Niri gerresakak ematen dite. Kristona, bat ez ere tripa, bai. Garagardoa kriston resak ematen dit. Daukan abantaietako bat da, bete egiten duen momentu batean zaitu, ez dut edango. Baina ez aztiago. Bueno, orain diken nahi ziritxei punto horretan handik. Ez que ni uste sartzen hori nahizela fase horretan de bio. Atarian zaude. Nao, porque azken asteburu oso potente izan da, eta egon naiz gaixo, eta nik esan dut, gaixo egon naizela, baina ja planteatzen ari naiz, ea resaka zan.
Zalantza hori jotea batzutan. bai. Igual ez da resaka, igual virusan batek harrapatu nau, behin kasualidadea izan leike. Atzo zehozer hartu naben, bai, amazazpi garagardo. Bai, ja nire buruari galdetzen diot, osea, gezorra sartzen diot, eta esaten diot. Ez, gaixo egongo naiz, baina ja, ezakit nik, uste eta tarian nago bai, guztiz. Amatxo maitea. Beste galdera bat, biontzat, porque total. Zuen gorputzaren deklibearekiko ze jarrera dakazuta? Bueno, nik suertez ez daukat gizentzeko eta dekliberako joera oso handirik oraingoz. Porque hori bai aldatzen da. Oraingoz. Eta egia da, bueno, ez detola kirol estesiborik egiten, tarteka bai, tarteka korreka egiteko joerak ematen dit, eta egiten dut, eta gero uzten dut. Eta, bueno, banao, orekazea baten barruan, orduan. Ez naiz gehiegi obsesionatzen, suerte ere badaukadalako nire gorputzak daraman joerakin. Baino, eukiko banu eta noizbait zerbait arraroa ikusten bat, igual, noizbait kopetan erdien hile bat. Edo, olako gauzekin bai nervioso jamar jartzen naizela bai. Kopeta erdian hile bat. Badaukat, eta ateratzen zait, eta 2-3 hilabetez behin lagunen batek kentzen dit. Kemara. Eta rubio da? Eta egiten dit. Eta rubio da? Nik uste beltza dala, bai, beltza. Ule beltz bat kopeta erdian. Zure hirugarren begia zabaltzen ari da. Gaina ez da hemendik gertu despistatuta pasareikela. Ez dago, claramente erdian. Bale. Orduan, duela gutxi kendu diate. Duela gutxi. Zure gorputzak esan dugu, bakitzu non gelditzuko zen kriston guapo folikulo bat. Hortxe, holaxe da. Leister ja sudorra eta... Hortan ez suertea daukete gizan, ez dakit ze puntutaino toleratuko nuke besteengan ikusten duten, egia da, gorputz guztiak, bezala, eta bat. Baina ematen dit... Nik izako bat nitun, kenduko nituzke, barkatu, ni ez naiz depilatzen ez ezer, baina gauza bat, eta beste gauza bat da... Beste gauza bat. Bai, ez dakit, ematen dit, ez daukat alako tolerantzia iguendik sutur eta belarriko, bereziki nereak balira. Ez ki uste dut, diela gauza bat hain... Esan biot repulsibo hitza, bale? Asoziatzen dugulako A, zahartzaroarekin, eta B, gure bizitzako figura, batez beste maskulino, zaharrekin non igual haien estetika ez zuten muturreraino zaintzen, en plan, nire laugarren mailako gaztelania irakasleak zaukon como mata zuri bat belarria. Nik uste asoziazioi badagola. Hori da, ez dut nahi Jose Mari bezalakoa izan. Muxo bat hemendik baino. Deno dauko Jose Mariren bat buruan, eta zuk esan dezun bere, akaso bizarrutzia eta tal, asoziatzen dugu gehiago. Pertsona horrek beste arrazoi batzungatik transmitutzi ezaguken iguin edo repulsa hortara, hileak beherak transmititzen dunera, baino badago asoziazioa. Ez que Jose Mari horrek ziorazki izango biboten hile hauek, horiak, erretzen dolako hori daga dena. Eta ahoako komisuretan como gelatina bat. Hoi ere... Grandes clásicos. Eta dena pertsona berbera da. Horrek dira. Eta nik adibidez, ez dakit, gorputzak baditzu gauza fantastikoak, imagina, nola da? Eras una vez, el cuerpo humano. Eta holakoak, nire gorputzak adibidez, 24 urtekin desarrolla bindau eczema kronikoa. Eta duan esan dau, bakitzu zure asala zeinen politxaren, te jodes. Orduan, kriston bilurra emate usta, esatia, igual ez naz konturatzen, eta daukot como kalkulo renal bat, edo nire belaunak bat okertuta, edo zer, ematen usta beldur asko gorputzaren dekrepitudiak, batez ere, kontuan hartuta zeinen gutxi prebenitzen doa. Ja. Orduan ez dakit. Nik, askotan aipatu bete moduan, nik denodakigu, nire gorputzarekin kriston harreman toksiko dakada, eta harreman nahiko txarra, baina egia da, pentsatzen detenean rollo kanak, klaro, ni zar kontu horretin, kanak eta hola... Ile urdinak euskara. Bai, ile urdinak. Bai, inork ez no sinisten, baina nik hori haekan ikasi non, ile urdinak zirela kanak. Bai, nik niri horrek ez dit beldurra pizten, baina egia da, zahartze hori, enblan, hola egotea, ezin ibili, ezin mugitu eta bar... Esto doy nire bila, con la chepa. Esto doy nire bila. Izan da nahi gabe, izan zuatik, Gaurko programa. Zabaituko dugu. Bai. Hori, ni jurdinekin ezagat arazorik nire arazo beste batzu dira. Eta hori begiratzea izpiloan eta errepende esatea. Zenbat urte pasa dira hemendik eta orain batean konturatu naiz, porque hori nik uste dut badera le bai. Batean, esaten dezu,
Ai, ama, ze gorputz den hori, ze aurpegi den hori, nun dago nik ezagutzen nun nere burua. Ez? Da, mai honetan, zare pertsona gehien, en plan, begirada maskulinoaren eragin gehien jasatzen duen pertsona zare, emakume heterosexual bezala, Bai. porque egin un maricón decrépito, baina, bueno, Bai. bigarren hau, eta gero bazu oso posibizizan. Eskerrik asko tortzeatik. Bai. Baina, galdetu behar nizun, uste dozu zahartzaroak tinte ezberdin bat daukala emakumeengan? Bai, nik uste bai, Ez que nik uste dut bai. Hombre, a Nire ver, izeba batek, beti. bere 30. Famatukin nire familian, nire izeba batek bere 30. Urte betetzean kristoneko negarra botaz. Zeba. En plan, amaitu zat emakume Izatea, zaroa. bai, hori da, Ez bai, que bai, badau sozialki, en plan, bai, amaitu da. bai, amaitu da. Ja, ez zera erakargarria, ez? O... Eta hori da, Hori da. como ekartzen dosuna mundura, así que Hori da. guztiz deskartauta. Zure aportazioa mundu ontara da, zure Amaitu da. edertasuna. Hori da, Bai. oin ja, umiak zaintzara, ez dakit, en plan, patriarkalki, como oso itxusia da. Bai, baina nik gorputz lodiago bat izan dut, eta lodi ex bezala esan dezaket, lodia egondare bai, zaude gizartetik kanpo, eta ezakezu inungo, oza, sentimendu hori de talde batean egon, eta derrepente zu ezea existitzen, eta zure iritzia berdin zaigu. Hori kriston jebia da, Bai, no es un chiste. baina suposatzen dut zahartzaro horrekin ere berdina gertatuko da, eta lanpostuetan berdina gertatuko da, eta guzti hori edo adibidez, nire eta adibidez mekanikoa da, eta oraintxe bertan lanean egoera nahiko kaskarraka, eta bere beldurra handiena da lanetik ateratzea, eta ja, zarra denez, ez eukitzea aukerarik lana aurkitzeko, ze 60 urte ditu. Nor kontratatuko du 60 urteko pertsona bat. Hori da. Ja, pues puta. Orduan, nik uste zahartze horrek baitare eramaten zaitu gizartetikan kanpo egotea, de hecho denok ikusten dugu, oza, da, residentziak eta residentzian nun daude a tomar por Mendipunta culotika. baten, Hori ja, da, bai. Molestatu. hori da, ez molestatu eta... Como jende, como benetako mundua, eta gero zeuena. Bai. Bigarren maila, ez? Hori da. Bai, hori da, orduan, nik uste beldur hori baitare, gero eta konstienteagoa gara, oraingo belaunaldiek ikusi egulako gure aiton amonekin ere bai gertatu da, eta pues galdera bat airean ez dizuet zuzenean egingo, baina zenbat aldiz ikusi zuen aiton amona, hola, jaztar zarra daudenean eta gaixori daudenean, ez goaz egunero ikustea. Eta agian da, uko egin nahi diogulako egoerari, baina ja zarra da, eta ja, nik nire bizitza dakat ezakize, eta hor dago ere bai. Orduan, espulsatutak izango era. Ai, ama. Hemen gutxira, hori da Beste realitatea. vertikal batetik hitz egitea den eta beste merkatu baten espulsioa ekartzea den. Eta gure gonbidatua, konversazioan sartzea. Bai, kaixo, Galdetu zera, behar dizut- nongi. Galdetu behar dizut gustu oso txarreko galdera bat, a traición que flipas. Zu zaude oso famatuki solterua. Eta hogeta mauzute dituzu. Ez dau beldurrik, hor? Bai, badao. Bai, egia da hasieran zahartzaroai beldurrik ez dira esan detenean, beldurra baino igual da inkontzientzia, ez? Baina guain hemen aipatu dituzuen erpin guzti horiek zehatuta, da pixkat denboraren... Gure podcastan lana da jendeai beldurra sartzea. Izaten lortzen, Bai, oso ongi, uste lehen aldia. Lehen Bai. aldia lortu egula. Baina bai, badao, ez? Ze, nahi gabe, baina badirudi, gizartean badaude, idatzi gabe, baino, somatzen diren... Konbentzio batzuk. Bai, ez, badirudi 30 urte badituzu, hombre, ez bazea ezkondu behintzat norbaiten gana juntatuta egon zaitez. Eta norbaiten gana juntatuta bazaude, ezkondu zaitez. Eta ezkondu bazea, eukitzazu umeak, ez? Eta nik irukasila horiek, marratu gabe dauzkat. Eta gixon bezala nola bizitzen duzu, gixon hetero zigis bezala? Bueno, Patriarkatuaretan? nik uste, gai guztitan bezala, erresagoa da gizon bezala egoera honetan eta emakume bezala, baina ez emakumeengan presioa are handiagoa da, gaina biologikoki daolako zama hori, ez da, gizonok beranduago ere, aitatasunean bai, noski. euki genezake, eta emakumeen kasuan, akotatuago da, ja ez da, erabaki hori, momentu batetik aurrera ja ezin da hartu, uko egiten diozu nahi gabe. Bai, eta noski opzioa dauela, eta noski. Bale, eta zuk zen ezu? Presioa jarraitu, edo orain arte zauden moduan jarraitu? Bueno, nik nahi dut, datorrena etorri dadila, ez da? Zaritz gure gonbidatuakin ligatzen. Egia esan ez, baina bueno.
Ez, baina egia da, niri galdetuko batzen ditu umetan, nik zeusten 35 urte nitunean, noski izango nitzula, egon nitzala ezkonduta, eta egon nitula 2 ume edo 3, eta txakur bat, eta... Hori nik bebaita, inoz dugura. Osea, hori da como oso estrukturala usteia. Bueno, batzutan zure burua ere, akaso engainatzen dezu zer nahi dezun eta zer nahi ez dezunarekin, ez? Nik guain esango, nahi den, frustrazio batean egongo nintzateke, ez? Orduan, bueno, saiatzen naiz, daukaten egoera honen onura izatzea, nik naiz aita, baina naiz osaba, ez da berdina, eta ikusten ditut umeak, eta oso posizio eroso batetik, eta baita ere behatzen dut, nire anaia eta koinatarentzat, zer dan egunero, bi seme alabek eskatzen dietena, behar duten arreta, eta azkenean denbora zuretzat euki partez, azkenean horri eskaini behar diozu, eske behar dute. Bai. Behar dute, hortaz Dau beste putzu bat, gizon cis-heterosexualaren zahartzaroan, eta gizon cis-homosexualaren zahartzaroan ere bai, gizonen zahartzaroan orokorrean, badago putzu bat oso peligrosua non, irreizte egiten baduzu sartu zaike, dala el super single Toma Salami, en plan nire pixuan nau bakarrik eta egiten dut nahi dudan eta nau superposik, porque egiten dut beti, en plan, bizina 18 urte banitu bezala betirako, en plan, hor badau irreizta zeike horretara. Ekusten duzu zeure burua horren arriskoan? Noizbait pentsatu dut, egia da, nik dara matzat 3 urte bakarrik bizitzen. Lehenago, beste 2 lagunekin, tartean Anderrekin, baita ere berriz referentzia ingo epizutero izan, baina Anderrekin bizin nintzen. Programa oso gaizkidu da, bihar gau propaganda. Behar deu sare pixkat. Hortaz, pixukiekin eta bar, eta kostazitza egiten bakarrik bizitzea juteko erabakia ere ez, baina behin bakarrik bizitzen jartze zehala, egia da, nahi dezuna egiten zu zentzu guztitan, ez du esplikaziorik ematen, ez badezu fregatzen, ez diozu inorri molestatzen zure buruari izan ez. Hoixa, soia gaueko 5 Hoida, eta ez da ezer pasatzen. Eta batzutan, esaten dut, ostras, gaur edo bihar bikotean bizi banaiz, hemen eskubide batzuk galduko ditut, eta oso gaizki hoitzen ari naiz zentzu horretan. Bai, ni bizi naiz bakarrik urte terdi bat, eta nire beldurrandiena zan hori bukatzen zegoenean, nik esaten nun. Eta orain, nork aguantatuko nau, porque, claro, ni hemen bizi naiz de putísima madre, osea, de putísima madre, baina denarekin, osea, zu bakarri zaude etxean, beraz egin dezakezu nahezuna ja ez bakarri ez fregatu ala ez, baizik, eta nire kuadro bat hemen, eta kuadro bat hemen jarriko dut eta punto. Bai, nire jarri bainera egon gelan. Eta nire beldurra zan rollo, hainbeste aldatzea nire burua, ni bakarri nire buruarekin egonda, esaten nun, inorken nago agontatuko. Momentuz, ongi. Momentuz, claro, hasieran gaudelako. Gero ja mundu osua dela olakoa. Zer? Arrarua. Uste mundu osua intimidadian dela kriston arrarua. Nire amak, esaten dago gauza interesante bat, nire ama dibortziau da 3 aldiz. Reina. Pro del juego. Genius. Daki formularizua de memoria. Doia usitegira eta kelo de siempre te pongo. Orduan, nire amak esaten dago, inoiz aurkitzen badau beste pertsona bat bikote izateko edo sonarda izateko edo tal, ez dauela batera bizi nahi prozeteit. Danel, 50 urte dauzkat. Ezagutzen dagoen pertsona oro, bizi izango da, en plan, ez banoia como 25 urteko norbaitxekin kestot nahi, bizi izan da 50 urte eta 50 urte horietan desarrollo ditu maniak, fobiak, filiak eta kristoneko movida guztiak. Ta nik hori dena ezin dut jasan. Por qué? Porque ni ditut nire maniak eta fobiak eta filiak. Eta nahikoa daukat horrekin. Horregatik! Orduan, bai, adin batetik aurrera bihurtzen garela, nire amaren teoria da bihurtzen garela arraro egi gure buruarentzat inkluso. Vale, eske justo aurrekoan izan nun psikologa eta galdetu zidan, eta zer da arraro izatea? Así orain geldituko dugu gai hau, KitKat, zer da arraro izatea? Egin galdera gombea. Bueno, arraroa euki dezake etiketa subjetiboa, hau da, norberarentzat zer dan arraroa, eta norberarentzat arraroa da, bere ohituretatik aldentzen dana, ez? Eta gero egon lehike arraro normatiboago bat, ez? Eta ja sozialki normala konsideratzen deunetik zeratzen dana, aldentzen dana, klaro, egia da, normal horretara ez diteula plazaratzen askotan gure bitxikeriak, ez gauza batzuk, bakarrik guk gure guilty pleasureak, ez? Gauetan David Bisbal entzuten dut, ez? Karo, hori hola esaten dut, arraroa. No, hori, baino
Bai, konbentzio sozialen aurka doian guztia, baina eske gero gu superkonbentzio sozialen aurka goiaz. Orduan hor bada hipokresia puntu bat, zentzu honetan de... No, noski izan aske eta egin gurausuna eta no seketa, evidentemente badaude maximo batzuk ezin mina, jendia, whatever. Baina egunero gozaldu nahi behitxuzu babarrunak. Arraroa deitxu bizaitxut. Oin bai, ingurasuna, maitea, jarri bainera egon gelan. Eske niri gertatzen zaiana da, ni badakit arraroa naizela, baina ez dakit definitzen zergatik naizen arraroa. Nahi gazu laguntza. Lagunduko izuzu zerbazu. Mesez. En plan, betiko titularra. Baina ez naizu gertatzen batzutan, badakizu zerbait eta ez dakizu pasaltzen. Pues hori da gertatzen zaiana gai honekin. Ba, zorionez, amaitu behar dugu ja. Elkarrizketa, mila eskeretotegatik, eta amaieran ingo dugu sekzio bat, jada, esplikatu dizuguna. Aurreko gonbidatua izan zela oso majua. Oso majua eta oso simpatikoa izan zen gure aurreko gonbidatua. Eta utzi zuen galdera bat. Eta galdera honek dio, zuk erantzun egin behar duzu galdera. Zentzumenetik bat, galdu beharko bat zenu, zein hautatuko zenuke? Wow. 5 dia. Ez dau Bruce Willisen pelikulak ez dau kontetan. A ber, ingo eta atzetik aurrera, bale? Bista, ez. Bista uste dut dela zaiena. Ikusi nahi dut. Bai. Eman lezake, ez? Batzutan eman lezake erantzun errexena, usaimena. Baina... Herramienta profesionala daukagunok. Noski egia da. Atxikimen handia daukagu usaimenarekiko. Eta usamena bebai da dastamenaren artean. Baita ere. Bira, gauz bat esango dut, eta gero igual bihar damutuko naiz, baino ukimena esango dut. Ukimena ez da bat ere ongi esatea. Lehen da bizi, alderdi sexual guztia pikutara faten da. Bigarren goz, hainbat gauza teknikoki, ez badaukotzu, imagina ez daukotzula ukimenaren zentzua. Ateratzen basare, esertzen basare, nabaja baten gainean, nabaritzen duzu. Ez. Mina bai. Desangra bitzen zen. Orduan, baina esan dugu usaimena eta zaporea desberdina dira. No, baina karrekin doaz. Dastamena. Dastamena, fuera. Dastamenik gabeko bizitza pixkat, por no decir, sosua da. Hombre, ya. Baina, uste dut funtzionalena badela. Venga, beira. Baina tokatzen gatzu zuri idaztea beste galdera bat gure borrengo gonbidatuarentzat. Bai, eta Laurak putea goin bitzu bitartean. Bai. Ez, bitartean pentsatu behar duzu. Eta esan behar galdera da, edo? Ez, sekretua da. Orain pentsatu behar duzu baita ere kanta bat usteko, hau izteko, eta pentsatuko dugu ze kantararekin sentitzen zehal zarra. Vale. Bote pronten, ja, bota dezaket? Bai. Joan Manuel Serraten... ¡Hala! Nací en el Mediterráneo. ¡Hala! ¡Nire kanta! Ez dakit eskubideak ditzugu, baina baditzugu sartu Ibernadon Serrat. Eta eskerrik asko tortzegatik, Ander, eskerrik asko. Mi esker. Eta... Bai. Musu handi bat,